Apa, atzalde ondan hoi. Bueno, ni nagorena, batzuk ezautzen azue, beste batzuk bagaur ezautuko nazue, bizka para, be? Eta bueno, nik eskulanak etxetxuaz, eskulanak asko gustatzen gaztaz. Eta barai, ongo honetan zego petxin, pilo bat eskulan zabizela etxen. Eta bueno, gazen egoeran egon da, gauza honara, azkanin barrundak hauen gauza guztik atatzen dugu, geure eskulanak ezta? Eta bueno, gaur arratzaldien, pentsarot eskulan txiki bat etxi zegoekin. Eta bueno, alako etxe bat engoreu bai, txoixantzako etxe txiki bat. Baiak egeu txinbarrun gazen, onke zea, geure balkoidero bentaneta, txoi txikiren bat etorten asku, kantu kantari bara, bentanati bentana bara, ibilikora. Bai? Lasai, ez bihurtu, hemen materiale desberdinak ikusitxe, bai? Gudana, etxinak hauen materiala zen gau, eta gexen bat, kartoi izangora, bai? Da hasien guaze denpori bakizue, aurra dule, eta eskolanak etxeko denpori bire, bai? Ez bihurtu be bai, ni aurreru zungona, eta ni azezin bazue, jarratxu, bai? Haue bideo grabata gelitxukora, ordu nahi zuenin sartu zeinke, eta barriro ikusi. Bai, ikusiko zuen eskolan errezara, eta batita baten nengo zuela. Bale? Materiala. Ibilikoro guen esan hori, temperak. Bai, tempera zegoen nahi zuen, kolorik. Temperaik ez dakazuela, entzun, beste pintxura bat, erose. Bai, etxinak azuen pintxura mota eroselak buxaleke hori, bai, albadi bentsat, pintzela zalixati pintxa, bai. Pintzelak, banik erabiliko txuaz, pintzele desberdinak. Ez badakazue, isi ez da pasaten. Zuek, ibili zeinke, pintzel bakarra. Bai? Arkatza bikorou. Artaixape, bai. Koli, etxeko kola normal bat. Bai? Regle bikorou. Eta garrantzitzuena kartoi. Zebe honea zen gorou esate bateako eskulan guzti. Bai? Eta ez nekaja bat. Bai? Eta zengoa. Ez nekaji, ikusi zuen moru, nik jaueko alderrixe ebatxe dakat, garbitxute ondo, zikatute, eta bazeupe, hoxengo zue, bai? Ebai, garbitxu eta zikatuen, bai? Eta zikoa behoneaz kajiaz. Engoro guena izangora, nikon rotuladoraz markakorot, baina arkatzaz, bardin markaleike. Bai, nik rotuladoraz markako zeuek etxetiko, beto ikusteko. Erdixe bilatuko rau. Niri behatzi rauke, baina ni pentsen dotanak korabela antzea, bai? Orduan, erdixe lautu erdixeango litxake. Parkatu. Albutik, luseri markagotzau, genoi iroguena. Nimke bost hartutzate, behonei luseri, 5 sentimetroko luseri. Hori azkanin teiatun luseri xeangora, bai? Eta txikixaua, ero lusia marka eskinak, teiatu geltxukora ero zabalaua, ero lusiaua, beraua, bai? Formia azkanin omongotza teiatuai. Bolantxeni markako rau, alderdi bixetan, aurrin eta atzien, eta hartaixakin, ebaien gorau, bai? Ikuste zuen moron, ez dauke isilako zeltasunek, bai? Errez engeinken eskulan bata. Eta gura zupe albune honda, betizko bat botaleike. Eta eta ez, eura gura zupe, eleike. Bai, azkaini eskulan bata, umezei nagusi danoke engeinkena. Da bako txan zormenaz, desberdinak geltxuko asku. Ikuste zuen morun, etxine itxuria hartzen du. Honen bikotzau borobile, txoixez hartzeko, bai? Konpasa bakau, konpasa zengo. Ez dakagoela, ez totza. Etxindak hauen erose hartu geinke, tapoi bat, esparatrapu, bai? Formi emotekora. Orduan, ikuste zuen morun, emotetzau, eta ebaien gorau. Ebaitxeko, kontu zeuki, esku barrun sartu, baina atzabarrin sartuek, hartazi punti sartuko bizkat, hemen igual laguntzizkatuko txau gurasuai, eta engoro guenara, marra batzuk atako txauz. Bai, errezau alixateko moztu. Ja behin horre marrak atatakun, ez da hortiko, ondo ikusiko zuen, bai, batu. Listo, ja, jungainke, ebatxen. Ez daukezetan, borobil perfektu gixan bia, bale? Azkain eskulan bata eta eskulanak ez didanak perfektu gixaten, bai? Azkain hor txauke berane, grazixi eskulanak ez.
norberaken jaku, da, bueno, ikuste zuen morun, listo, hemen daukeia, txoixi sartzeko zulu, eta etxi. Bordun ja jarratxuko eroguena, esan gora, pintxan goro, bai? Ni bizka denpori aurre hartzeko, ikuste zuen morun, pintxotaraka, bai? Ni tempera zurixe harturot, eta pintxean jot. Zuek zegoen zuen kolorik pintxa zeinke, bale? Eta, bueno, ez dela engotzu zati bat igual, ikusteko zeuek, zelanik etxen dan. Epa. Behatu. Ez dauke beste ixe bai, hartzezue temperi, eta pintxa. Bueno, hori bai, ikuste zue zelan, hamen matexalin bizkat pintxuri txirriz etxen da bela, bai? Hori ere poroik ez daukelako honen matexalak. Orduan bat behin eta barriro momikoro bera pintxuri bai. Ba, igual 3, 4 bidar, bizkat eta parte, barruko kolorik, edo letrak, edo dana dalako, bai? Gero koloripe asko etxen dabe, zema eta ilunagoa barina tapakorau, bai? Pintzelik ez da gazuenak, ez da isilako arazoik, bai? Etxineuko zue esponjirone platerak eta garbitzeko, eba izati bat, hartze zue pintxuri, eta holantxenik golpe txiki batzuk emoten jutenga. Da ikuste zuen morun, ba, bardin, bai? Hemen gozati xenengo, zeu ikusteko. Ikuste zuen morun, behatu. Eta askotan, halako matexaletan, pintzelaz baino hobeto, behoneaz esponjiaz etxen da, bai? Harina agarraten daue pintxurik. Holantxini jungoaz danin etxen, eta zikatzen lako rau. Bale? Ba, bueno. Niri jadan azikatutera, eta berakutzeko zuen ikadibizetzat erraxa batzuk, eta bedarrak eta lora batzuk. Zuak zeuen guztua. Enzeinke nema zuen ladriluk, enzeinke kolorin pintxa, osea, atzanin bakotxan zormena ebilitxe, ba, zeuen egin zuen emarrazkixa eta zeinke. Bai? Nik honen bizkatera utziko zuen, ba, neuke etxua zen erraxa zelanik etxua zen. Ba, zeuek ikusteko azkanin, ez tala bir, ez reglaik, ez ixe honek erraxak etxeko, bai? Azkanin erraxa batzuti, baina ez di erraxa zuzen batzuk. Eta pintxuri be, ez da gauzetan da nine bardinen moan bai, ontxien gora bizkatko esan gexagoa, behian, ikuste zuen moron. Zo zeine zuzen anitzuleen, ba, bueno, ba, hartze aukela regli, eta reglia zen. Baina, bueno, azkanine holan ipe, ba, beste efekto baten motetzau. Ikuste zuen moron. Bai? Ikuste zuen moron, azkanin ez di marra zuzenak, eta pintxuri bestauke da nine barden. Baina, bueno, politxo biltzen da, bueno, niri bentza gustaten gazta. Hori azkanen, bakotxan guztua, bai? Nik hau bizkal zikatuen got, sekadoraz, zeu epetxine bazue, sekadoraz zikatu zenke, uleko sekadoraz, bai? Nik eskulanetako hausi biltzen du, baina zuek etxindaka zuen zeuen euli zikatzekoaz, bardin. Gexei, ez urreatu. Zebestelanik, kuskuluke ataleike pintxuriai. Bai, orduan bizkat apartia batik hobeto. Baina denporiak gazuela balaga zikatzen. Azkanine betiro beto zikatzie, ba, berau bakarrik, sekadoraz egon baino. Askotan sekadoraz be, urteleike, ba, pintxuri, ba, hoxe zatzuten moren eskuluk, ero erraxak, ero, bai? Ba, bueno, nik denpori birotenez, etxeko, zikatzen junguna, Bueno, bon, lorak engotzau, lorak etxeko. Belarriko, honetxo bastontziluk, danotak hauela etxin, bai? Ba, hartuko rau nineuk, ba, kolore bakarra hainot. Ai, parkatu, lora paño harina, hau ametxelakot, lora paño harina, bedarraken biroz. Bai? Ze bedarran gaininen goroz lorak. Orduan, bedarrak etxeko be, behatu, ez dauke isilako hori. Hartzen dau, eta betxik gorutzen gorau. Bai? Eta eroselanik, ez dauke isilako geldik eta hone bedarra gaina zemate eta harina, behatu. Atzanin bizka bedarrane itxuri motire. Bai? Goruz, beruz, luzia, motzago hori, bakotxan guztia ikustu moron, listo da. Hau ezikatu gorau. Eta zuek, zatzuet, lagan zikatzen. Baina, bueno, hemen pintxurak itximoneran, hau egiten zikatzen da, bai? Da zikatu eran be, ez egon denpora guzti nolan, beti mobilten.
Zeleko baten parata dutik horretxik etxen dau, pintxurie altzati. Bale? On bai, lehen zatzute morun, hartuko rau, engorau pintxuran sartu, eta isi ez dauke, bai? Ikuste zu morun, lau puntito etxen dau, bai? Ni lauetzate morun, bazu bakotxak, beran guztu alori, bai? Honei be bizkate guke zikatu morau, erdiko puntiko etxeko. Eguztezue, haringen gana bienez, bai ikusten da hor bizkat, bai ikusten da netxetik, bai ikusten da bizkat, bai altzate morun. Hori azkain nahu haringen gana bi, beruaz nahi etxen, bai, orden hortxeik zaitzuet albara, laga berai bakarrik zikatzen. Ni paseuek ikusteko bizkat zelanik enjoten, idea bat hartzeko, bai, ikustezue, da hor da lorien ja. Bai, hau jala hengo lantxinik zikatzen. Bale, eta beste gozat izango zuet. Kasualide batez, etxin ez dakazuela, gertatzue, etxin ez eukitxi, erostozu erabiltzen honek berez ez dionak erabiltzi. Pintzelan popiaz, sartu, da behatu, ametxeatzen hengo zuet. Bai, ikuste bardin. Bai? Pintxura geixak, itxi hartu, ikuste bardin eleike. Bai? Ordu mateixala eroserrea zen gainke, ikuste morun. Bai? Azkan ninde bizkate buru biltxi, eta pentsati. Bale, bon, teiatu engorou. Bai? Hartuko rau kartoi. Bai? Regli. Ere zango zuet, nik eniotela luzeri 19 sentimetroku eta zabaleri 7 sentimetroku. Luzeri, bakotxan idabena moleike. Zabaleri bai zaditzu zazpi, ero zabalaua. Ez toa ez bestelanik etxin barrutik barrure sartuko litxake teiatu, bai? Geriltxu bire kanpun. Orduan, ni neuke horretxin neurriak enion. Eba zuen zeupe bardinaken, bardin. Bai, eta nila mendakat ebatxe, ikustu zuen morun, eta teiak. Teia zelanik eniot, bardin. Sentimetro batekuk, sentimetro bat marka, eta luzeri teiape zegoen zuen morun. Bai, bolantxenik. Bakotxin, zazpi bat sortzi, bakotxan arabera. Bai, gauzire, bera edana tapati. Bai, nik koli pistoli erabiliko egot, harina etxeko. Baina, kola normalaz, bardin eleike. Bai, hori bai, kola normalaz atzan ninpega, eta hori behar zikatzen da, bire ikustu zumorun. Silikoni segidun zikatzen da, baina bestiela emitzau denpori, bai? Baina behin eta berriro esaten dute morun, eskulanak, pasintzixe bire, denpori bire, eta bolantxinik dana hengo genuke. Eta haue, bardin, hartuko gorau pintzela, nik hartuko rote gorrixe, eta gorrixe pintxako genuke, bai? Eta hau, bardin pintxako genuke dana, bai? Aurre, zeinatze, bai? Eta gero zikatzen lako rau. Baina, ni aurre izungona, eta ikuste zuen morun, amendakaia teiatu bine, bai? Pintxata, zikatute, atzi ez dotaten. Zueko beto dana etxi, bai? Ni denpori atxik ez doten, baina azkanin dana ikusten da. Orduan zemat eta dana pintxara guauki, atzen nine politxagoa gelditzen da. Bale? Orduan, bueno, baina hau amendakau, orduan ikuste zuen morun, hau listoak hau, orduan teiatu ja peaten jungona. Esatetzute morun, nik silikoniaz engorot, bai? Baina beste koliaz tarda etxen dau. Orduan, pea engoro. Aurre ez dut uste. Bai, ikustu zu morun, bai? Pistoliaz segidun peaten da. Bestiaz, emon koli eta bizkat eutzimiko gintzake, bai? Eta zainion, zikatzeko.
bai? Abatu, hemen dakazu ja, etxibentzaia itxuri hartzen du, bai? Lehen astu hasta esati, entzan dut ez dutzuetela esan, eutzien got. Ebaitzauen eskinak gorden bi genunela, bai? Ze gero honez atixak, ibiliko rou, bizkate beraue apaintzeko, etxi apaintzeko, bai? Bueno, ia peatarakau. Orduan ezatzuete morun, hau gordero buena, engorou. Bai? Bai? Zati guztik endukoz, nondik. Eta guzti zuen morun, bai? Engorou bentani. Bueno, nik ino bentani. Zuen nahi bazue, enzinke bentani, bat, bi, zeuen nahi zuenak. Nik etzat, bentaniai, lauki, bai? Kristalak izango balitxak eze morure. Honek engorouz, bai? Eta nila pintxat eta peatakat, da gelditzuko litxake, olantxenik. Bai? Ez da hor, ondi guztien da. Ikuste zue, bai? Nik etzat lau zuek enzeinke zei, enzeinke bat handixe, zeuen nahi zuen guztua, bai? Ba, huen gorou, pega. Bai? Ni bat etzat, alderdi baten ipintxeko zuek, zeuen nahi zuen morun. Neba zue bat, neba zue bi, ezatzuet, zeuen guztua. Eta huenik, bekustu zuen morun, kolia zungona, silikonia zungona peaten, bai? Eta bueno, eta, zonta azta. Ezkanin, bizkate dana harin gengan etxen, hain eitzueten emon erakutzi bizkat enjoten guzti zelanik enzeinken, bai? Ezkanin, eskulanak etxeko, beti zen dugu morun, denpori bire, bai? Eta niko nahi etzat, eiatu, bai? Karto izati bat ebai, eta pintxa, ez dauke beste ixe. Bai? Eta hue, beto hemen, aterpetxo txiki bat morun, da, hor txipeako dugu. Bai? Bueno, bera borobile dekorako, horbe bardinen gau. Zen gau, lehen hartu rogen borobile beroi markateko, bardine. Hartu, kartoi baten marka, eta hor gelditzen da. Ebatxeko orduan, barakazue hartazi, hone berezixak izan dizena forma desberdinetakuk, borretxekin ebaiko rou, bai? Ez dakazuela, isi ez da pasaten, hartazi normalakin. Ebai, eta borobilatako zau, bai? Egi guzti zuen morun, amendakat ja pintxata, eta ebatxe eta dana, da horren ja, hor txipegako rau. Ikuste zuen morun, baina beste gauza bat motetza, bai? Azkanin detailik ipintxe juti, etxiai, berane grazixo motetza. Bale, ze falta esku, beiko zelaxe, ni zelaxe etzat. Bai? Bako txan idabena, nebazu olantxin hila zeinke. Behidipaik. Nik enetza, bai? Zein jot, kartoi bat hartu erot ostea be, ikustu zuen morun, kartoi nik ebai dot 15 eta behatzi, zeu bepen ibazu esen horrixe, ero bako txan idabena horrixe, eta gero eskinak, bai? Eskinape bardin. 15 eta 2, enjonek. Eta besti xanontxake, behatzi eta 2. Haue, pintxa, eta amendaka, ja, prest. Bai, ikustu zuen morun. Eta amenekiko zenueke. Ja, zelaxe. Bai? Haue, pega. Zego nahi zuen tokixan pega zeinke, bai? Nemazue erdixan, nemazue atzin. Aurrin eta artilate maro gero. Berau zelaxe, etxen baro. Bizkate zabalaua, bajateku txoixai bertan ipini ginke, zulo barrure bota baik, bai? Bueno, on falta asko, nik etzat eskilari, bai? Eskilari etxeko orduan, bardin, kartoi hori hartuko, ebaiko rou, sentimetro bateko zabaleri, eta luzeri zegoen itzazuena emon. Eta geroen gotzau, bakitxu gora bera, ebatxen jungoa, bai? Zemat eskilaren nahi dauen, eta hortxe piaten jungoa, bai? Nik amendaka ja, enge, nik uste zuen morun, eta gero pintxen zeinke, nina guztu pintxa, zebon eta auken kolori, guzta ez da, bai? Atzi be, pintxa, endana pintxa, lehen zatzueten morun, bai? Nik etzat, rotuladoraz, bizkate dekorateko morun, ultzik ero izango bazi morun, eta gorrixaz, engotzat,
erraxa txiki batzuk, bai? Azkanin ez da ixe, baina jantzitzen dago, bai? Azkanin biztie motetza bizkat, ikuste zuen moron, ez da ixe, baina nire entza guztan gazta. Azkanin hor, bakotxean guztua, nebazue dana pintxa zenke, eskilara guzti gorri-gorri, balbaltza, bakotxak nahi zuen morun, bai? Ikuste zuen moron, zelan gelditzen da, ez da ikusten da, bai? Listorak hau eskilari be, orduan eskilari be, metxe alderdi baten, pegan goro. Bai? Listo. Hau gelditzen da, pegata. Ze falta esku? Hemengo xe makili, batxu ixe alixateko hortxe, gelditxu bera, ez da etorten da, harin geuri kantatea. Bale, ni neuki bilirot, nekultxin duten eskulanetako makili. Ez da gezuela makile pintxo morunoa, sotzak, erose, ez da kauela kartoiaz, betiko morun, danan jouen morun, bai, kartoiaz, kartoia hartzen du, kartoi zati bat, bueltak emoten juten gak, egun iroen neurrire arte, bai, koliazpea eta mendakau ikustu zuen morun, berau, ipini genki hortxe, bai, hauen ibazue, pintxen zeinke, bai, nilake makilirakaten, hoxi pinikot. Hemen be, gurasun laguntzi bizkat, bai, kontuz, hartazi puntiaz, engotzau. Zulo txiki bat, da gero arkatza zero, bizkate zabaltzen jungoa, norberan emakili alixateko zartu, bizkagitxua, eneskiari bezoltazta, bai, ontsi pegako eskiari. Makili, ez duena zartukora barrura arte, bai, zetxoixe zartzen bara, minik ezartzeko berake puntiaz. Orduan, aldoenik eta eskinaren pegakoro, bai? Ez jauzteko morun, baina barrura arte eskuteko morun be bai? Hortxe, bale? Eta hau, jauzi asku, arutzen utzin ebien, da ez dutzala gazikatzen ondo. Eta, bueno, isi ez da pasaten. Pegaten dugu ez da be. Hortxe. Eta listo, bai? Ikuste zuen morun, bai haitxi, amatxute ze falta esku, nik hemen ipinitzat niriai, ikusten zuen morun, ongitorri, bai? Baina, bueno, ontxe pentsaten azitxe, egixera gondarun familixak hainbeste dezixen dakau. Nineu pandetxo honekuna. Ordo niritxiaz da, honei etxiai, ipini neikela, pande. Bai? Ena? Eta pandetxo honekun, nola rote beste hartaixak. Bueno. Arutziren dut, orduan, honetxekin. Bai. Eta haue, bardin. Nebazu erraxaken zeinke. Zebo nahi zuena bai, lora txikixaken zeinke. Eta hor dakazue, etxe txikitsu baten, ja? Pande. Eta ni pentsaten dut, ixez gaztala falta. Ikuste zuen morun, dana kartoia zen jera, dana etxinak hauen matexala zen jerak hau. Eta, bakotxeai diferenti urten gozku bai, bakotxean guztua, kolorikin. Eta, erakutzeko tzuet, etxine enjo zenak, neuke umikin etxua zenak etxin, zeuke beste idea batzuk hartzeko bai, zelakuken zenken. Adibideza, honei sokipinitzat eta dindilizke, bai? Zulu behan dixau baetzat, eta hemen alpizti, ero hogi maminak ipintzen barau, baina direto eukiko rau etxo. Eta guztu zuen, honek ez dauke isilako isepeatata. Bai, simplire, baina ikustu zuen moron, politxo gelditzen da bardin. Hau ja, bizkat, kargauara. Bai, honei ja sartutzau, matixalde dizberdina, fomize sartutzau, gomoeba esaten dana. Hau bizkate zultzailin etxiaz bizkate enjou. Itxuri gero, eta ikustu zuen morun, balkoin ipini zeinke morun, ipini zeinke zeuen logelan, zeuen etxeko txokon baten. Antxe, dekorazioi modure bebai, bai? Eta hau, enjo bebai, azkanine ondartzie hortxeak hau, eta ezin genke joan. Eta bizkate, beraz, akordateko, ez da, ikusitxe berau, ondartzea akordaten gazta. Ni pentsatzen dozegu bebai. Barai batzuk izango zuen, horre kolorik, bueno, a ber, atletiko eta realeik udano gata. Espero guzta izana,
Eta, beste gauza izango zuet. Etxine nahi bazue, bebai, ibili zeinke, Utzalapiko morure bebai. Bai, adibidez, nik zulurauke hor. Osea, asko guztua batzuet, espazu nahi balkoin lagaba, estropean gora lako, ero beste baten zeinke, zegoen gerla neukitxeko, behatu, diru gordet botaten du txamponak, daro bai, bizka trampilloak, ez? Zulutipa, ataren zeinke. Bueno, hortxe, ibilin birataten. Bueno, ikuste zuen morun, bai txoixantzako, bai etxine ipintxeko txokon baten, poli-politxak gelditzen di, zeuen guztuen zeinke, eta barrutik eta sormena, eta, 5 minutu gelditzen gazta, eta igualen gotzueten ara, behatu, harin etxeko eskulan bat esan, zen ere atorreko asku, eta beran abejunen bila bizkate ikuste aberz esatezkun. Behatu, tresen raia bat, bai? Betiko jolasara, ziurre txinpilo batek ezuela haue eskulana, baina bueno, behatu, kartoi bat haue, etxeko matixalaro hau, nik elauki baten jot, otabi bider otabi, gero atabitzau behatzi elauki barrun, ni 6,6 itxuera bena, bueno, hori bakotxan arabera, bai? Markak engo genuke, margoztuko bakotxan nahi da bena, nik uste zuen morun bizkatana udaberrixazna lotute, barrun gazenez borretxun falti ero bizkata, gero bebai, jake, udala peskatura ben bizkat, udabarrixazen jako eskulanak eta, bamen gabizgu jota fuego, bai? Eta gero nik etxuaz, intxarroak, intxarroak jan, oskolak kontuz ira izapurtzeko, eta nik etxuaz, marigorringuk, eta ostuk, bai? Honepe, errez etxeguti, pintzela ze pintxa, eta gero nahi bazue, rotuladora zeinke, errez, bai? Ikuste zuen morun, behatu marketxe zue, pintxate zue, bolantxenik, honetan ez dute amatxuko igual, zesta jaztirik emon goztan, a ber, hemen guz, bizkate, a ber, ikuste zuen morun, rotuladora ez pintxa zenke, bai? Hau, ume txiki xape, eura bakarrik eleike, hasta gurasuk ez daukezetan lagundu ben biharrek, bai? Ni marigorin guketxuaz, erliken zenke, loraken zenke, monstruito txikixak zenke, ainokerrakin. Ez da, bakotxak nahi da bena eleike, bai? Gauzire talde bietxi. Ikuste zuen morun, ez dauke beste munduko, bai? Borobil batzuken, pintxa, harin gehen gana etxen, bizkazeu ikusteko, bai? Azken hau dana, lasai-lasaien bire, kuriosuen bire, politxo gelditzeko, ez alako harin, ikuste zuen morun, holantxenik, bai? Eta gero, balen esan duten morun, behatu, hartu, pintxuri, eta beixoak engotzau, bai? Hordaz, baby, bai? Eta honei, ostuai bardin egotzau, rotulador bat hartuko bizkate iun hau aixati, ikusteko marrak, ostunak. Eta ikuste zuen morun, segidun etxeko eskulan bata, kasen egoera neon da, familixan. Alkarre jolasteko morun, eta ikuste zuen morun, hau bai etxinda, entzeide baten, erosinek eleike, ume, nausi, eta honen morun, etxipe bai, etxipe nausixapen zenke. Zeuen estilu emon, zeuen sormena eta barrutik, eta emon kolorik, pintxa. Reto bat esatetzuet, eskatzetzuet neupe. Eskatzetzuet, atargazkixak etxiai, atargazkixak jolasai, mai batez be etxiai, atargazkixak etxiai, ipini etxik balkotxan, bentanetan, erakutzi, partekatu, eta bixaldu, danon hartin, ikusteko zelako etxiken joen, zelako politxat izen, eta herrixe, etxe txikiz beteko, kolorinak ere balko ekita, eta txoi txiki guztik etorte aukela, da hiltxe aukela egan arutzen utzin jarri duko ezin joenen. Bai? Da amaitzeko, abatu, nore alabaken jaben eskulan bat, eta bertan izan, morun badan hartin lortuko. Eta eskerrik asko hemen eoteatxik, espero guzta isati en joen eskulana, urrengun igual gexean gotzuet, eta gaurko gure etxeko txaluk izan hori zegoentzako, etxin zazen ontzako, eta batez be, mumintzako. Musu handi bat.